Nik uste dut egia esan, argazki gintza saiakera da. Gu gabiltza argazkiak ateratzen. Erakundeen argazki ateratzen. Bigarren mozioa, COVID-19 pandemia eta bera kudeatzeko hartutako neurri guztien ondorengo 4 urte hauek igaro ondoren, balorazio independentea eta azterketa publiko sakon bat egiteko unea dela uste dugu. 12. bizitza elkarteak sinatutako mozioa ere, Ordizia orain elkarrekin Podemosek aurkeztutakoa COVID-19 kudeaketaren ebaluazio publikoaren aldekoa. Como colaboradores de la plataforma Bizitza y a petición de esta, acudimos a esta sede representativa de la soberanía popular para exponer la gestión llevada a cabo durante la pandemia COVID. Argazkiak ateratzen, udaletxe, erakundez erakunde. Y pasamos ya al apartado de las mociones. Presente. Y como dije, y perdonad la expresión, todas esas pajas mentales. Así las considero yo. Me parece una tomadura de pelo traer esto. Una tomadura de pelo. Lo que realizaba era afirmaciones compartidas con negacionistas, con afirmaciones múltiples que fueron calificadas como medias verdades y o directamente falsas. Perdón que le interrumpa. Que ahora ha quedado claro que no es bueno ceder 20 minutos a teorías conspirativas, negacionistas, que lo único que hacen es difundir bulos peligrosos para la salud de nuestra ciudadanía. Nos engloban en una plataforma que se llama Bizitza y yo he hecho un cierto seguimiento en redes sociales de lo que dicen y me parece peligrosa, una plataforma que me parece peligrosa, una plataforma que atenta contra ese consenso científico. Bat egiten du, izkutatu nahiak eta jendearen gehiengo nabarmenaren ez jakin nahiak. Da sortzen du Euskal Omerta deitzen dio da nik. Ez da hitz egiten. Inork ez du hitz egin nahi. Inork ez du jakin nahi. Eta guk argazkiak egiten ditu. Dokumentatzeko. Votos a favor del dictamen de la comisión. Votos en contra. Abstenciones. Sí queda rechazada la moción. Ondo, ongi baderitzozue, bozketara pasako gara aldeko bozkak, bat ere ez, kontrakoak eta abstentzioak. Bizitza plataformak aurkeztutako 2 mozioak ez dira aurrera atera, eskerrik asko zuen parte hartzeagatik eta ikusiko dugu, hemen beste nozbait. Bozkatu egingo dugu orduan. Aldeko botoak, kontra, abstentzioak, ez da onartzen beraz. Bozkatzen dugu, trebasute. Aldeko bozkak. Aurkako bozkak. Bale, ez da onartzen. Azkeneko urtean Bizitza kriston lana egin du, udaletxe guztietan mozio bat aurkeztuz, hemen dakagu Joseba, Bizitzakoa, aurkeztu mesedez ze egin dezuten udaletxetan, ze aurkeztu dezute? Aurkeztu ditugu 2 mozio desberdin, bata osasunari lotua eta COVID kudeaketaren 5 urte hauetako ikerketa epidemiologiko serio bat egiteko eskabidearekin eta txertaketa nolabait moratoria bat eskatuz txertaketaren inguruan, ikusita gertatzen ari dena. Eta bestaldetik, gerraren gaiari lotuz, beste mozio bat, Ukrainako gerraren aitzakiarekin, gerraren inguruan eta gure erakundeek eta Europa osokoek hartzen duten jarreraren aurrean, erakundeak nolabait deituz euren iritzia ematera. Orduan, horren barruan, aurkeztu ditu 2 mozio hauek, hainbeste herritan,
hasi ginen 24ko irailean, aurrekari bat zegoen Hernanin, oindela 2 urte eta piko, baina nagusiki izan dira Hernanin oindela esan dudan bezala 2 urte eta piko, Usurbilen, Gernikan bertan, gurekin kontatu gabe aurkeztu zena... Guzti hauek 2024 urtean, oin dela urte bat eskasa hasi zinaten, bai. Irailan hasi zinaten. Irailan hasita, esan duana, Hernani, Usurbil, Gernika, Ordizi, Beriain bertan, Durangon, Angel Tabiok egon ginen Durangon, Hondarribin egon zen... Hondarribin ja sartze zeate, aurten ja. Hondarribin aurton bai, 2025ean, Juanjo Martínez egon zen, Tarrilak 30ean, gero Bilbon, martxoak 27ean, Jonander gero berriz aurkeztu zen beste bere mozio batekin, gero Lizarran egon ginen, baita Barakaldon, eta azkenik, hortaz aparte gero badaude beste herri batzuk ere, gurekin kontatu gabe eztabaidatu dutenak eta mozioak atzera bota dituztenak, eta gero erremate bezala behin da legebiltzarreko ekitalde hori, agerpen hori, pasan hilabetean egindakoa. Puntuarekin hasiko edo jarraituko dugu batzordea, gurekin daukagu bizitza plataforma, eta hemen nire onduan Angel Bidaurrazaga, Juan José Martínez eta Silvano Baztan. Ongi etorri, eta atzian dare beste kide batzuk, plataformaren beste kide laukide. Hau esan da, agerraldia zuek zuzenian eskatuta dagonez, zuei emango dizuetitza, lehenengo txanda honetan agerraldiaren zioa azaltzeko, 20 minutu dauzkazue, lehen azaldu dizuedan moduan, eta denbora zuen artean, ulertzen edo nahi duzuen moduan, behar duzuen moduan banatzeko. Hau esan da, nahi duzuenian, zuena da. Egunon denori, mi nombre es Silvano Baztan Guindo y estoy licenciado y doctorado en Medicina y Cirugía. Como colaboradores de la plataforma Bizitza y a petición de esta, acudimos a esta sede representativa de la soberanía popular. Hau aurkeztu zuten ergu guzti hauetan eta gero zuek aurkeztu gabe, mozioa bakarrik aurkeztu zen, ez zizueten utzi aurkezten, Arrasate, Zaia, Orereta, Astigarraga, Deba, Ordizia, Gernika, Kriston lana, ez? Azkenek urtean, udaletxe pilo batetan. Beste batzuk ere badaude, azken aldi honetan jakinarazi dutenak, Kriston lana da. Benetan, zezke bakarrik tramiteak egitea elektronikoki oso komplejua da. Eta gero, gehienak ez dute erantzuten dutenak ezezkoa ematerakoan azmatzea juste kriston argudio surrealistak ezetza emateko, en fin. Esperientzi benetan interesgarria, baina latza, da lan mordoa, egin beharrekoa. Azkenekoa izan da, legebiltzarreko osasun batzordean aurkeztu zerate berdin eskatzen, ez? Bai, justo gauza bera egin genuen, esan dudan bezala, legebiltzarreko osasun batzordean, kasu honetan bakarrik eskatuz COVID-aren inguruko eskabide hori, ez gerrarena zen horra aipatzen. Eta... Baina, karo, legebiltzarrena izan da mediko batzuen eta osasun munduko jende batzuen aurreko eskari baten jarraipena. Abenduan edo lan 50 osasun langile Iparraren izenean eskatu genuen datu epidemiologikoak gaixotasun konkretu batzuei buruz konparaketa bat egiteko txertatua eta ez txertatuen arteko emaitzak. Bai Nafarroan eta EAen. Nafarroan erantzun ziguten oso zaila zela datu horiek ematea eta webgunera bialdu ziguten eta elkarte autonomoan esan egon erantzunik. Eta Iparrako bultzaileen artean... Galdera bat, zer da Iparra? Ni ez dakit zer da Iparra, benetan. Iparra da osasun langile, osasun zientifiko edo medikoen arteko ekimen bat, non hasi ginen
6 mediko edo 5 mediko bat zen, egin genuen idatzi bat, eta idatzi horren bitartez nahi genuen datu epidemiologikoak lortu, konparatzeko zer egin izan dute txertoak, konparatzen gaixotasun batzuk txertoa eta txertatuen artean. Eta orduen bildu ginen, webgune bat sortu zen, manifestu bat egin zen, idatzi hori, eskakizun hori Eusko Jaurlaritzara eta Nafar Gobernura bidaltzeko atxikimenduak bildu ziren, eta telematikoki eskatu zen bai Nafarroan eta bai elkarte autonomoan. Nafarroan Silviano Baztanek sinatu zuen, eta elkarte autonomoan Juanjo Martinezek. Silvianori erantzun zioten handi 1000 hilabetetara, esanez guk eskatzen genuena zaila zala lortzen, eta euren datuak webgunetan zeudela esaten, eta elkarte autonomotik ez dugu erantzunik jaso. Orduen, gu aurrek nahi genuena da ikerketa hori, eta ikerketa horren emaitzak egin da gero, bai egingo genituzke publikoki, baina ez badauzkagu daturik, esan dezakegu mundu osoan hainbat ikerketa egin direla, hori leku askotan topa daiteke, baina gu zehazki Hego Euskal Herrian egin nahi genuen ikerketa edo demostrazio hori. Euskal Herrian txertatu kopuru handi bat daukagu, eta horren ondorio kaltegarrien emaitzak jakin nahi ditugu. Badazkigu klinikan eta ezagunen arteko arazoei buruz, baina hori datu ofizialetan oinarritu nahi genuen. Bai, azken baten, Iparrak egin nahi du administrazioak egingo ez duena nahi egin. Orain arte ez duena egin. Ez duena egin, datuak eukirik. Administrazioak ditu datu guztiak. Osasunbide eta Nafarroako osasun zerbitzuak eta Euskal Elkarte Autonomokoek dituzte datu guztiak, segurunik oso aztertuak baita, eurek ez badira, euren goikoak. Eta orduan, hori nork egin dezake, dakienak, nortzuk, kasu honetan medikuak, Jon Ander Etxeberria bera ere aurkeztu zen voluntario hori aztertzeko, baina datuak behar dituzte. Da, txikitu ziren 50 bat sanitario dokumentu hortara baita. Hoize da Iparra. Bale. Ez nekin, Nik uste hori aurkeztua pena merezi dulako, Holan gabiltza gu. Ez que sartzen zara lanetan eta aurrera zoaz. Claro, baina prentzaurreko egiteko hasi ginen, da gero, ez prentzaurreko horiek ez hastiarik esan, Ez gero etorri zan, legebiltzarrekoa. Legebiltzar osasun batzordera, azkenean, lortu zenuten aurkeztea, eta ze harrera izan zenuten, o ze gertatu zanan? Bueno, argi utzi ziguten batzordeko lehendakariak zorrotz joko zuela denborarekin, eta lan izan zen. Ez genuen ez da ordu bateko ere egon. 20 minutu izan genuen aurkezteko, gure eskakizun oinarri zientifikoak eta etikoak, partiduek denbora izan zuten erantzuteko, eta gero guretzat beste 5 minutu eman ziguten galderei eta gauza guztiei erantzuteko. Eta, bueno, egia esan, eskakizunaren aldetik antzua izan zen, ze inork ez zuen onartu gure eskakizuna, baina mediatikoki agian ondo izan zen, ze erreflejatu zen, zein dan partidu batzuen jarrera. Eta hori izan zen ikusgarriak, jendeak gainera ikus dezakena. Bai sozialista eta PNV-ren aldetik jarrera oso bortitza, oso grabea. Yo he sido miembro de la Comisión de Salud también, junto con otros compañeros y compañeras que están aquí sentados durante el momento de la pandemia. Y he de reconocer que nos tocó tomar decisiones muy difíciles y ceder un sitio en esta casa de la soberanía popular a personas que atentan y agreden contra la salud de los ciudadanos y las ciudadanas que nos han elegido para defenderles.
representan o se engloban en una plataforma que se llama Bizitza, y yo he hecho un cierto seguimiento en redes sociales de lo que dicen y me parece peligrosa, una plataforma que me parece peligrosa. Y lo que me parece más grave es poner en duda el éxito de las vacunas. El éxito de las vacunas de la COVID-19, que es incontestado e incontestable por los organismos internacionales y por ese consenso científico. La verdad no os voy a engañar, Nosotros desde Euzko Abertzaleak no compartimos su visión ni su punto de vista. La verdad es que la situación mundial que hemos vivido, mundial, no ha sido nada fácil y no ha sido una excepción en Euskadi. O sea, la verdad es que me ha sorprendido mucho su comparecencia y quiero empezar desde el principio. Me parece, sinceramente, muy osado y bastante irrespetuoso que ustedes hablen de estudios científicos fiables. ¿Quién establece la fiabilidad de los mismos? Ustedes. Hoy con su comparecencia algo sí que me ha quedado claro, y es que ustedes nos han querido trasladar que los únicos que están en posesión de la realidad son ustedes. Y yo me quedo con el consenso político y el consenso científico a la hora de abordar dichas decisiones. Beste partidu bi, lan onduzko sasi kritika bat egin zioten Jaurlaritzari gu baliatuz, eta Bilduk eskerrak eman zigunan egotagaitik, eta ezer ez, eta isildu izan. Jus, EH Bilduren aldetik, Ubera Anderea, zurea etza. Bai, gure partetik eskertu emandako azalpenak eta euren iritzia osasun batzorde honetara trasladatzeagatik, besterik ez, eskerrik asko. Eta, Nik uste dut, egia esan, argazki gintza saiakera bat dela hau. Gu gabiltza argazkiak ateratzen. Erakundeen argazkia ateratzen. Zertako, gera dadin betirako, 5 urtegarrenean, non dauden erakundeak eta hauretan dauden gure karguek. Zeren noin 5 urte agian ez zeukaten informaziorik. Guk geneukan, baina agian neurek ez zeukaten. Harrigarria ez? Baliteke. 5 urteren buruan, gertatu dira inbeste gauza, hartu dira inbeste neurri, eta horrek eskatzen du ebaluazio bat. Beti egiten da, mesela ez, prozedura baten ostean, ebaluazio bat. Gu zerekin aurkitze gara, plataformaan, alde batetik, genekien, baieztatu zaigu genekiena eta asko zarutzago junda gertatutakoa, kaltetutakoekin harreman zuzenean gaude, kaltetutakoek ez dute hitzik egiten orokorrean, ez dute salatzen ezer, baina oso gaizki pasatzen ari dira, eta orain eskatzen dugu guzti horren balantze bat, ebaluazio bat. Hori da argazkirik handiena, hortantxe ari gara. Argazkiak ateratzen, udaletxe, erakundez erakunde. Aurkeztu zedate udaletxe askotan, orain batzorde honetan, eta erantzuna berdina, ezerrez. Erantzuna da, ez dugu jakin nahi, ez zaigu gustatzen gai hau aipatzea. Isildu zaitezte. Hauxe da. Bai, orain bertan agerian dago tortura izan zala sistematikoa, eta hemen isiltasuna dago gai honen inguruan. Hor konsenso bat dago, konsenso orokorra, eta konsenso horretan sartzen dira komunikabideak, elkarte medikoak, eta hori Euskal Herria mailan. Eta hori guretzat, niretzat oso penagarria da. Zeren hori, gure bidea inbarko dugu gure kabuz. Eta izan diren hildakoak, izan diren gaixotasunak eta abar, limboan geldituko dira. Eta igual 50 urte barru, asbestorekin gertatu den moduan, salduko dira ondorioak ezak ezer, etxe farmazeutikoei izuna jarriko zaizkie, baina, ordurako hori medikuntzan askotan errepikatu da, ez da gauza berria. Bat egiten du, izkutatu nahiak eta jendearen gehiengo nabarmenaren ez jakin nahiak. Da sortzen du Euskal Omerta deitzen dio dananik. Ez da hitz egiten.
inork ez du hitzein nahi. Inork ez du jakin nahi. Dago argazkiak egiten ditugu. Dokumentatzeko. Bai, zuek zespero zenuden. Kriston lana hau hartu dezute esperoan politikariak udaletxetan o osasun batzordean zerbait lortuko zenutela o zuk esaten dezuna argazki eitera gehiago ezin da espero jende honetaz, ez? Guk bagenekien argazkiak egingo genituela. Bagenekien zeaterako zen gutxi gora bera argazkitan. Zoritxarrez beste gai guztietan bezala denborak arrazoia ematen digu. Honetan ere. Baita argazki atera da udaletxetan, den atzera bota da, osasun batzordean berdina, iparra taldea datuak eskatzen osasun batzordera junda, eta ez dezute zer lortu, ez? Ez dizkizuete datuak emango, eta erantzuna zein izan da zehazki. Ez, deskalifikazioaz gain, inork ez zuen esan, bai, emago zuen eskatu osasun sailari datu horiek, esan egon partido bat ere ez, hori esan zuenik. Utsi ditzazuei ridikuluan hauek, datuak emanez. Hori da jarrera zuzena, ez? Txorakeriak esaten ari zaite, ez zaite serioak, difamatzailea zaite, buloa zabaltzen ari zaite, zientifikoa zaite, jende peligrosoa zaite, eman mutilak, datuak, hauei, ridikuluan jartzeko. Ez, datuak iskuta hau, eta difamatu. Bastante, ez dakit. Horrako elkarte bat, mediku pila bat eta atxikimendu pila bat lortu dituztela eta datuak ez ematea, ez dakit. Argazki patetikoa. Bai, oso argazki patetikoa. Oso. Ez dituzut esaten, ondorioak, beraien ondorioak ematea, datuak bakarrik. Ze pasa da hemen, 5 urte eta gero datuak eman. Datu gordinak, zientifikoak. Azientifikotzat jotzen badituzte, eman datuak eta eskatu azterketa zientifikoa. Eta horre ikusiko da, zer ridikuloak diran euskal disidenteak. Txorakeriak esaten nire dira, behira, mendo de datuak. Ez, datorik ez dago. Baina difamazioa bai. Beste gai honetaz pixkat ateratzen, estatu batuetan, indute ez, horrelako datuak bakarrik ez, komisio bat sortu zuten, ikerketa bat egin zuten, eta kriston, txosten bat. Bai, estatu batuetako kongresua, txosten bat egin du, ia zeiren hori gertakoa, horren laburpenak independientean idatzi ditut, baina oso txosten dizgarria da, non aztertzen du COVID-en jaiotzatik azken eragin ekonomikoraino. Baina bitartean, irakurtzen duzuen bitartean txostena, konturatzen zara ze manipulazio egondan, kongresu kideak ere kritikatzen dute Biden, Fauci, orduko arduradunak, eta egia esan, ni txosten horiek gordeta daukat, eta niretzaten novela bat bezala edo informe oso zehatz bat izaten da, guzti azaltzeko euren ikuspuntutik zer gertatu den eta zer gertatzen ari den estatu batuetan. Hori irakurtzen duzunean, FDA, hau da, Food and Drugs Agency, hau da, regulatzaileak di agindu zioten Pfizerren txertoa 2 hilabetetan onartzea, eta horko ikertzaile 2 salatu zuten, joan ziren lekutik eta bar, datu pila bat ikusten da, nola bultzada politiko bat egon zen, neurri antisozialak, antikonstituzionalak bultzatzeko. Eta gainera, txosten horretan ikusten da, ze oinarri zientifiko gabe egiten zelela, adibidez, distantzia sozialarena, okurrentzia bat izan zen. Eta Fauci, orduko osasun arduraduna, onartzen du handik 3 urtetara, esan gendu metro bat eta erdi, edo gendu esan, horrek esaten dute oinz, pez, no? Gendu esan 2 metro edo metro erdi. Bardin zan. 20 metro. Musukoaren kontura, bere,
barregarria da, ze onartzen dira, oinarritzen dira ikerketa bitan, bata izan da Mesuriko Ipandegiko ikerketa txismoso bat, oso kutrea, eta gero beste ikerketa bat eskoletakoa, eta eskoletako ikerketa horretan ikusten duzu ikerketa hori egin zela opor garaietan, eta eskola garaietatik bat virtuala zela. Apatzen nahi naiz, zertzela da batzuk, baina erakutzen duzu, eta ez dakizu edo negar, edo barra egin. Eta kontura, baina horiek ere esaten dute. Eta oinarri zientifiko gabe honegaitik, hainbat pertsona galdu zuten euren lanpostua. Galdu zuten euren lana. Ekonomia irauli ziren. Batzu nagusientzako oso ondo joan zitzaien, baina ekonomia globala txarra joan zen. Gehi, hildakoak eta hori horretan ez dira hainbeste sartzen. Eta ez dute esaten baita ere PCR-ren iruzurra eta bar. Baina txosten hori oso argigarria da ikusteko, behintzat, herri horretan, txosten bat erdizerio egin dute. Zer gainera, horre ikusten dira, korreo elektronikoak. Ez orain bezala audioak eta WhatsAppek beste zela, hor korreo elektronikoak etzen dira. Eta ikusten da, nola ikertzaile batzuk, nola adididan euren korreoak manipulatzen, jendeak ez, edo ikertzaileak ez topatzeko. Zetana ematen du, gerra biologikoren albo ondori bat izan dela. Hori da kongresuak esaten duena, baina OMS-ek esaten zuen zoonosi bat izan zala. Eta txosten horretan kritikatzen da OMS, oso ondo, gainera. Esaten du, OMS bizi da Bill Gates, Gabi eta zeke diruen gaitik. Eta OMS-ek egiten dituen aholkuak ez dira baliagarriak. Hori, Estatu Batuetako kongresuak esaten du. Baina datuekin, Labur esan da, nik ez dut, txosten osoa ez dut irakurri, ez dut gezurrik esango, baina irakurri dudanetik, ondorioztatzen dudana da, bat, 5 urtetan matraka ematen aigon garen hoi, arrazoia ematen die txosten horrek. Eta bi, segurunik txosten hori dago, gauza larriagoak estaltzeko egina. Ez du dena esaten, segurunik larrien diren gauzak ez ditu esaten. Baina dinoena, eta ez du esan edo nor, baizik esan du Estatu Batuetako kongresuko batzorde batek. Bai estatzen du, eunetik egun, gure gauzak ikusteko enfokea ez dut esango dana guztiz, baina enfoke zuzena zela, bai estatzen du nabarmen. Eta gure erakundeek hortaz ez dute jakin nahi ezer. Osasun batzordeak ez daki, ez? Estatu Batuetan txosten bat aurkeztu dula kongresuak. Ez que osasun batzordean, hau berri ona da, berri kuriosoa, ona ez, oso txarra da, baina kuriosoa, ez dago inor sanitarioa denik. Angel? Legebiltzarrera eraman nuen, boltsa baten, txostena, eta baita beste liburu bi, ikertzaileena, eta uste nuen, denbora eukiko genuela, betxat, nik asmoa nuen, txostena eragusteko, eta esan, egin ezazue alaseko liburu. Honen pareko bat. Baina, bueno, justo eukin nuen aztia, Osakidetzako paper bat erakusteko, esanez, jar zaitez ertoa orain, gripea eta COVID-arena. Txertatu, jarraitzen dute, diskurso horrekin. Ez arriskatu, txertatu COVID-aren kontra. Eta gaur bertan, egon naz hospital batean, eta jarraitzen dute. Eta nik ez dakit zer esan, zer egin. Zezke, harrigarria da. Ez badute gure datuak hartu, daude milaka ikerketa txerto genetikoen kontra. Baina hemen jarraitzen dute hori gomendatzen, hori da ikaragarria. Aipatu duzu Bidaurrazaga, aipatu duzu Angel, antikonstituzionalak izan zirela COVID-19an hartu ziren, legalki hartu ziren neurri guztiak,
hori aipatzen dutela horrez, txosten horretan, Estatu Batuetako txosten horretan. Argi geratzen da, kritikatzen dutela nola osasun arduradun batzuk jainkoaren gainetik esarri zutela neurri batzuk ez direla bete berrezkoak. Por cierto, aste honetan bertan, Espainiako Konstituzioa berdin egin du. Aipatu du bai zerbait. Hemen, Espainian ez. Justo aste honetan, el Tribunal Constitucional botadu atzera hemen Urkulluk atera zituen neurri guztiak. Esan ez, osea, beste gauza bat izan dela beti disidentziatik, dena ilegala zala, behin eta berriro, baina ETB-en ez agertu. Ez, ETB-en ez. Osasun batzordekoak ez dare hori ez egiten ez. Hemen, Gasteizkoan? Bai, hori ez dakitela ez dare. Ke ba, Gasteizko, esan dudanetik ondoreztatzen dena, sanitariorik ez da osasun batzordean. Ez da sanitariorik, osasuna zer jakingo dute. Ez, hane batzordean ezan osasunari buruz hitz egin. Hori hitz egin zen, neurri batzuen kontra, baina gehien bat izan zen antzerki bat egin artean euren burua justifikatzeko. Guri insultatuz, guri sadatuz, esan ez zientifiko ezkirela, ez dakizen zen bat, baina berdin gu joango baginan 10.000 artikuloekin berdin izango zitzaien. Hor ez dago, ez da biologorik, ez dago, danak dira abokatuak eta bar. Interesgarriena zan, da karikaturezkoa da, egotea, osasunari buruz, bentzet, printzipioz, ezer ez dakiten hainbeste arduradun, 4 mediku profesional, 10 markadatako esperientzia dun talde bat iraintzen, deskalifikatzen, datuak ematea ukatzen, eta esate zutenei belarri jarri gabe. Osea, doazan 4 mediku profesional oso ezagunak Euskal Herrian, oso errespetu handikoak, oso tradizio handikoak. Angel Bilarrazaga ez du deskubrituko, 3. belaunaldia gutxinez ez, medikuntzan. Aitona, aita eta zeu. Baina hori bosta eta pazienteekin tratua, azkeneko 5 urte hauetan, 100% ikusiz aurrekariak, prozesua eta ondorioak. Osasun gintzan, inolako ezagutzarik ez daukan jendea, belarrik ez jarri, iraindu eta datuak ukatu. Argazki hoberik ezin dain. Politikari aginduak eman dizkiete politikariak dira eta listo. Claro. Horiek konsigna batzuk. Ez da bate salbatzen. Bater ez. Konsignak bakarrik, hori konsenso zientifikoa, eta gainera Juanjo erantzun zion, konsejo zientifikoa ia zer den hori, zientzian oinarritzen bada da eztabaidatan, eta honek eztabaiderekian. Batek esan zuen hori, ez genuela han agertu beharrez. Bai, PSOEkoak, esan zuen argita garbi, damututa zegoela, pasoa emateaz. Zorde hortara. Nizalatu nuen totalitarismoan ibili garela 5 urtetan, eta esan zuen hori irain bat zala, eta niretzat da egi santu bat. Oskurantistak sinatela baita, eskabidean bertan. Eskabide oskurantista egin zutela. Bueno, zerbait gehiago esan nahi badezute? Nik aipatu nuen baita ere Deuston, hau ez ala bukatu. Horren bertan, 500 saio kliniko egiten ari dira, RNA mezugelariaren posible txerto batzuekin, ikertzen ari dira edo zer gauza, inkluso larrueko zimurdurak kentzeko ere, genetikoki. Japonen eta beretan egiten ari dira RNA mezulari autorreplikantea, osea, esan dezakegu are okerrago gauzak, eta esperimentua ondo atera zaienez, ari egun behar gara hurrengo esperimenturako. Hau 2010an hasi zen, gripe abiarrarekin. Gripe abiarra atzera bota zen OMS barruan, mediko zintzo batzuk egon zirelako, eta iruzurraz jabetu zirelako. Oraingoan,
handik 10 urtetara, ondatara zaie, zeren, nahiz eta mediko kontrakoak egon, mundu mailan isiltasuna izan da nagusi. Eta goko ondorioak edo eragin kaltegarriak izkutatzea daz modu bat, hurrengo farmako genetikoak bide emoteko. Azken horretan zer dago? Hor daude teoria batzuk, baina diru irabaziak pila bat. Diru irabaziak irkaragarriak izan dira. Baina irkaragarriak izan dira, badagolako prentsa bat, badagolako medikuntza bat, eta badagolako politikagintza bat, haien morroiak direnak. Eta morroiak ez garenok, behintzat saiatzen gara, bizitza esaten du, no? Bizitza da superbientzia, kasi. Batzuk esaten dute autodefentsa sanitarioa, beste alternatiba sortu behar direla, baina gauden mundu hau oso arriskutsua gertatzen ari zaigu. Bihurtzen ari da, nik nahiko nuke amaitu esanez gerraren inguruko beste mozio bat ere egon dela, eta hor ere gauza bera, sakoneko gauza bera agertu dela, eta oso larria dela egiten ari direna Europa osoko alderdi eta gainotzeko eragile guztiek, zeharo lerrokatuz eta aposturik kaltegarriena bultzatuz herrian interesetarako. Eta hor ere, gure erakundeek, buru belarri implikatuta daude, nire ustez, jakinaren gainean edo jakin gabe, kasu askotan ziur, baina benetan tamalgarria da gertatzen ari dena herri honetan. Eta bi mozio hauekin hori baieztatu da. Gerrarenarekin eta COVID-arenarekin. Beste gerra mota bat, baina gerra azken baten. Bale, ba. Horrela bertan. Tximpon. Mila esker bilei.